Egun on guztioi eta ongi etorri. Zenideok, heldu gara Paskoaren atarira. Jaunaren nekaldeko erramo igande honetan, Kristau elkartea Pasko jaia handira begira jartzen da arreta bereziz. Garizuma osoan, Paskoa ospatzeko prestatu gara. Eta orain, azken urratza emango dugu prestaketa honetan. Zutik, hasiera eman zaigun gaurko eukaristiari abestuaz, Kristo gure errege. Kristo gure errege, adora dezagun, zeru lurren jabe, aitortu dezagun. Kristo gure errege, adora dezagun, zeru lurren jabe, aitortu dezagun. Jesús, es este Javeri, es de Cristo gure errege, adora dezagun, zeru lurren jabe, aitortu dezagun. Kristo gure errege, adora dezagun, zeru lurren jabe, aitortu dezagun. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jangoiko gure aitaren eta Jesu Kristo gure jaunaren, grazia eta bakea zuekin. Edeinkatua jangoikoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita. Egunon eta ongi etorri ospakizun honekin, erramo igandeko ospakizun honekin hasiera ematen diogu aste santuari. Beraz, Jesusen bizitzako gertakizun nagusienak eta gure fedearen oinarria. Umeri esanien atzo, arratsaldeko ospakizunean, hauxe datorkitu erain ere, ez da, gure Jesusen oroimena egiten dugu maite degulako. Ez da sentimentu bat. Maite degulako. Berarekin bat egin nahi dugulako. Maite degulako. Eta maite dugu on egiten digulako. Eta bera delako gure itxaropena. Horrek egiten gaitu bere lagun, bere jarraitzaile eta adiskide. Beraz horrela girotzen gera gaur ba, aste santuko ospakizunetarako. Egin dezagun otoitz. Jainko aita on eta betierekoa, gizon emakume guztiei apaltasun bidea erakusteko, gure salbatzailea giza haragia hartuz, gurutzean hiltzea gertatu zitzaion. Egizu arren,
har ditzagula gogoan, haren nekaldiko irakaspenak, haren piztueran parte izan dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan, amen. San Paulo apostoluak Filipotarri. Kristo Jesusek, jainkoaren izaera bereko izanik, ez zion gogor eutsi jainkozko bere mailari. Bestela baizik, zegokion aintza utzi eta esklabo izaera hartu zuen, gizakien antzeko eginez. Eta gizaki bezala agertuz, apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez heriotzaraino, gurutzean hiltzeraino. Horregatik, denen gainetik goratu zuen jainkoak eta izen guztietan bikainena eman zion. Jesusen izenaren omenez, denen belaunak makur daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean. Eta mi guztiek aitor dezaten Jesukristo dela jauna, jainko aitaren aintzarako. Jaunak esana? Eskerrak zuri, jauna. Nire jainkoa, non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Nire jainkoa, non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Zutik prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko abestuaz Jesukristo guri mintza. Vale, egon. Ez, bian hau espizolian. Isaias profetaren liburutik. Jainko jaunak hitz egiteko trebaten nau, bihotz eroriei adore hitza esateko. Goizero dit belarria emearazten, ikasle onak bezala entzun dezadan. Jainko jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot aurka egin, ez atzera jo. Bizkarra eskaini nien jotzen nindutenei, masaiak, bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez nien aurpegia saiestu irainen eta listuei. Jauna dut laguntzaile, horregatik ez naiz kikildu. Horregatik gogortu dut aurpegia, arkaitza bezala, baina baitakit ez naizela lotzagarri gertatuko. Jaunak esana. Zutik prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko abestuaz Jesukristo guri mintza. Jesucristo guri mintza, argi zure bihotza.
Jesu Kristo, guri mintza. Argi gure bihotza. Jesu Kristoren nekaldia San Markosen liburutik. Zer izan? Zaintza, zuri, jauna. Jesus afaldu ondoren oleamendira atera zen bere ikasleekin. Bazenan baratze bat, eta bertan sartu ziren, Judasek Jesus salduko zuen ikasleak, bazekien non zen toki hura, ara joaten baizen Jesus otoitz egitera. Judas, soldadu erromatar eta guardia judutar multzo harturik, baratze hartara joan zen, argizuziak, makilak eta espatak eskuetan. Jesusek gainera zetorkiona jakinik, aurreratu eta esan zien. Noren bila zatozte? Nazareteko Jesusen bila. Ni naiz. Soldaduek eta guardiek preso hartu zuten Jesus, lotu eta Kaifais apaiz nagusiaren etxera eraman zuten. Pedro eta Joan ikasleak urrutitik jarraitu zioten Jesusi, zer egingo zioten ikusi nahirik. Joan ezaguna zen Kaifasen etxean eta jauretxean sartu zen, Jesus preso zeramatetekin batera. Gero, atera eta atezainarekin mintzatu zen. Pedrori sartzen utzi ezazion, atezainak ordea, Pedro ikustean galdetu zion. Zu ez alzera Jesusen lagunetako bat? Pedrok erantzun zuen, Ez naiz. Otzeoen, eta morroiak eta guardiak zu epiztute zuten atarian eta inguruan zeuden berotzen. Pedro ere, beraiekin zegoen. Haietako batek galdetu zion. Iez alaiz gizon horren ikasletako bat. Pedrok ukatu egin zuen. Ez nauk. Geroxeago, han zeudenak Pedroren gana hurbildu eta esan zien. Ezeok zalantzarik, horietako bat aizi, hizketan nabari zaik. Pedrok biraoka eta madarikaziaka esan zuen. Ez dudala ba ezagutzen gizon hori? Une hartan, oilarra jo zuen. Jesusak izan nazionez oroitu zen Pedro. Gaur, oilarra jo baino lehen, zuk 3 aldiz ukatuko nauzu. Eta kanpora atera, eta negar egin zuen zaminiki. Bitartean, irakasten zuenaz galdera egiten zizkion Kaifase Jesusi. Jesusek erantzun zion. Zergatik galdetzen didazu neri? Galdetu entzun didatenei. Haiek dakite nik zer irakatsi dudan. Orduan, guardietako batek masailiko eman zion Jesusi esanez. Horrela erantzuten aldio kapeiz nagusiari. Gaizki mintzatu banaiz, esan zertan. Baina ongi mintzatu banaiz, zergatik jo nauzu. Gero, Kaifasen etxetik Pilatoren jauregira eraman zuten Jesus. Erromatar gobernadorea zen Pilato. Honek, kanpora atera eta galdetu zien. Zer duzue gizon honen aurka? Jesus preso zeramatenei erantzun zioten. Gaizkilea delako dakarkigu. Orduan, Pilato Jesus aparte hartu eta galdetu zion. Zu juduen errege alzera? Bai, errege naiz ni, ez ordea munduko erregeak bezalakoa. Gero, atera zen Pilato juduen gana eta esan zien. Ez diot inolako errurik aurkitzen. Badakizue zuen artean Pasko jaietan presoren bat askatzeko ohitura dela.
Zein nahi duzue askatzea? Jesus ala Barrabas? Barrabas gaizkilea zen. Jendeak esan zuen garrasika. Jesus ez, askatu Barrabas, Jesus gurutzera. Gurutzea sorbaldan zeramala atera zuten Jesus Pilatoren jauregitik. Jesusekin batera, bi gaizkile ere eraman zituzten gurutzean hiltzera. Buruezur deritzan tokira, iristean, gurutzean josi zituen Jesus baita bi gaizkileek ere. Bata eskuinean eta bestea eskerrean, eta Jesus erdian. Jesusek zioen, Aita, barka iezaiezu, ez baidakite zertan ari diren. eguerdi inguruan, ilunak hartu zuen lurralde ura, guztia, hirurak arte. Orduan, Jesusek oihu handia egin zuen. Aita, zure eskuetan uzten dut neure arnasa. Hau esanik, burua makurtu eta hil egin zen. Jesus, soldado eguntariak, Jesus horrela hiltzela ikustean esan zuen. Egiaz, gizon hau jainkoaren semea zen. Hara bildu zen jende guztia, gertatutakoa ikustean, hiria itzuli zen. Bular joka, Jesusen ezagunek eta Galileatik berarikin etorriko emakumeak han zeuden, urrututik begira. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Bueno, bi hitz bakarrik, aurten niri nekaldiaren zati honen oihartzuna. Egiteko, pixka bat, ez da, oihartzuna. Alde batetik, gauza harrigarria benetan betirako gelditu zaiguna. Jesus hitzen da barkatzen, barkatuaz. Barkamena oso kristauentzat, barkamena oso sakratua da, zaila. Baina Jesus horrela hiltzen, esanez, ez baidakite zertan ari diren, ez jakintasuna, itxukeria. Eta egia zan hori, gaurko munduan entzun da hori hainbat aldiz pentsatzen dugu, ez da. Ez zaigula buruan kabitzen gure begiek ikusten dutena, ez da. Hainbat gertakizun, hainbat astakeri, ez da. Ez zaigu buruan sartzen, eta nola diteke, ez da. Ez dakite zer egiten ari diren. Batzutan hori da, interesek itxututa. Galdera, ote dakigu zertan gabiltzan, gure mundu honetan. Hori da, gogoeta bat, ez da. Bestetik, soldadu eguntariak, ez da. Markosek jartzen du horre fede aitormen sendo bat, ez da. Egiaz gizon hau, jangoikoaren semea zen. Hainbat aldiz, galdetu zioten, zu norzera, nortza daukazu zeure burua. Berak, esate zuen, aita eta ni bat gera, ez da. Zuten hori onartzen, zintzan hori, tragatu. Eta, esango dugu guk, ez da, pagano batek, soldadu batek, esaten du egiaz gizon hau, jangoikoaren semea zen. Bestaldetik, gaur oain irakurri ez degun, baina irakurtzen den sarrerako, Jerusaleneko sarrerako kontakizunean, esaten diote, fariseuak eta Jesuseri, aizu, isilarazi guzti hauek, isildu ditezela, eta Jesusek erantzungo du, hauek isilten badira, harriak deiadar egingo dute. Gizaldiz gizaldi, zenbat aldiz, nahi izan dan eta nahi da. Jesusen gan dugun
fedea isilduarazi. Ez da lortzen, ezin da. Jesus berak hori esan zuen. Bueno, hauek isiltzen badira, harriak hasiko dira. Edarki, espiritu horrekin hasiera ematen digu horrela gure aste santuari, zutik jarririk gure sinismen aitormena eginez. Jesus bitarteko degula Jainko aitari zuzentzen dizkiogu geure eskariak. Gizon emakume guztien bihotzetan hasi daitezen maitasunezko, barkaziozko eta ongineizko sentipenak. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskarian. Evangeliaren argiak postu eta esperantzaz bete ditzan gaixo, ezindu eta sufritzen duten guztiak, eta batez ere gerran edo miserian gehien sufritzen ari direnak. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Jaunaren nekaldi eta piztuera ospatzeak gure kristau izatea sakondu eta indartu dezagun. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Lapurruna paradisuan hartu zuen jaunak. Eman diezaigula guri ere, bioz berritzeko gogoa eta ark gaitzala egun batean bere pakezko erreinuan. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu Jainko aita Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Aita ona, ogia eta ardoa eskaini dizkizugu, gure lanen eta gizakion aleginen irudi dira. Arrezazu gure aleginen emaitza bezala, bere ilusio gure lorpen eta hobetzeko aleginen bildua. Eman diezagutela bidean jarraitzeko indarra, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zutik, mesedez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Oran bihotzak. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen. Bidezko eta salbagarri. Nuna eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu. Zure semearen nekaldi salbagarriari esker. Bera errugabe izan arren eta gaizkile bezala gaitzetxia. Bere eriotzaz eraberritu gaitu eta bere piztueraz salbamena eman. Horregatik guk ere aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Santu zera bai gure jainko eta aita. Eta santutasun guztiaren iturri. Zuk bedali zenigun zeure seme bakarra. Eta gurutzean bere gorputza emanez eta odola isuriz, gu zurekin adiskidetu gintzan. Santu egizkitzu bada ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko itxuriko dena. Egizue hau neure oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza dekua aitortzen, zu jauna etorri artea. Horregatik aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin, eta Kristoren antzeko gizon emakume berri bihur gaitzala. Izan gogoan aita, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora eta egizu, zure salbamen ekintzaren otsegile herri guztietan. Francisco, gure aita santuarekin, Fernando, gure gotzaiarekin, eta zurea dezun herri osoarekin batera. Eta izan gogoan aita, gure artetik zure gana, Juan zaizkigun, Francisco Urkia, Pilar Azpitarte, Tere Arzalluz, Jose Urbieta, Jose Iturbe, Luis Irureta, Carmen Irizar, Patxi Larrañaga, Agustin eta bere arreba Carmen Lizarralde, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Angeles eta Rita Zubizarreta, Etxaniz Urkirizen dian hildakoak, Antonio Urzelai, Luis Larrañaga, Mari Carmen Azkoitia, Roque Aldalur, eta bere emazte Maritxu Errazkin, Brigida Aldalur, Koldo Odriozola, Guillermo Aldalur, eta Javier Uzin, gure zenideak, zure zerbitzariak, arritzazu, zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok, betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Doatsuarekin, beraren senar Jose Santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren guztiekin. Haiekin batera, gore zaitzagun, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, Santu izan begi zure izena, etor begi zure erreinua, egin begi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorru nahi, barkatu
jartzen diegun eskero. Ez gaitzatzuten tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea ematen dizuet. Nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari, eta munduak duen beharrari, eta zure gogoa den bezala. Eman munduari pakea, eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duana, zoriontsuak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatu. Bedekatua zu. Bedekatua zu. Bedekatua zu.
bedeinkatua zu. Bedeinkatua zu. Aita piztu bedeinkatua zu. Artean bedeinkatua zu. Gure artean zaude bedeinkatua zu. Egin dezagun otoitz. Eskerrak Jainko aita, Jesus eman diguzu. Bera da gure maisu eta gidari. Eskerra ba, Jesusen hainbat balore ikasten ditugu. Eta zailtasunetan zu laguntzaile zaitugu. Laguni ezaguzu Paskoa pozik ospatzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharra, datorren aste artean hilak 15, arratzaldeko 7 hemen parrokian aitortzako ospakizuna izango dugu. 2 hizkuntzetara. Da apaizaren bedinkapen hartu horretiken, jubileoko erezerkia abestu dezagun. Bizioa gure esperantza, abestia jaso gugandik, bizika bibeti erekoa, konfiantza zugan daukat nik. Bizioa gure esperantza, abestia jaso gugandik, bizika bibeti erekoa, konfiantza zugan daukat nik. Ostegunean arratsaldeko 7 bilduko gera, Jesusen azken afariko ospakizuna egiteko. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin
Berdinka zaitzatela jangoikoa alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jainkoari. Eta igande ona igaro. Zorionak ba,